aparatotxo batzu dira, itxasontzian dauden aparatotxo batzu dira. Eta horiek soinu guin batzuk bidaltzen dituzte, eta arraia topatzen dudenean, soinu guina bueltan dator. Horrela badakite arrantzaleek nora joan behar duten arrantza egitera. Az esperimentua! Bai bat, sonarrak ditzen direla Martime! Sonarrak! Egira, eta gero, arraia, etxera! Ñam, ñam, olegi, ñam, ñam.